Zehar galderen dantzalekuan kontu zibili behar dugu. Zehar galderak zeharka ibiltzen baitira, azpilokoan nola gauzatu asmatzen. Erne beraz, zehar galderekin. Zehar galderak perpaus osagarrien antzekoak dira. Hori bai, zehar galderek azpian galde perpausa daukate. Dena dela, zehar galderek ere, zer galderari erantzuten diote oro har eta osagarri zuzenaren lekua hartzen dute. Artaziak hor daude, olatz? Artaziak? Ez dakit non dauden, ez ditut aspaldi ikusi. Lore, azuki bili dituzu, orain gutxi ez, ha? Bai, baina ez dakit non utzi ditudan, paper artean egongo dira. Kontu zibili, Mikel, dena nahastuko duzu bestela. Ara, zer dioen besteak, dena nahastuta dago eta. Hasi algara, Mikel, urduri altzaude, lasaitu, eh? Urduri ni, jakin nahi nuke, zergatik diozun hori. Hasi gara. Badakizu zer pentsatu dudan, Mikel? Ez, eta ez dit Axola. Artazia non dauden jakin nahi dut, besterik ez. Niri ordea Axola dit olatzek pentsatu duenak. Auskalo, ze pentsatu duen. Bota, bota! Badakit zergati dagoen horren urduri, Mikel. Abai, kontxo. Nik baino gehiago dakizu orduan. Nik ere badaki dala uste dut. Zuk ere bai? Zergatik nagoen hain urduri jakiteko irrikitan nago? Zuek bezalako sasi psikologo birekin salbatua senditzen naiz. Mireia datorrelako dagoain urduri. Ah? Iritzi berekoa naiz. Atzo, makina bat aliz galetu zuen Mireia etorriko zen ala ez. Pentsatzen duzuena, pentsatzen duzuela, bosta xola niri. Atzo, boligrafoa eskuan zuela, ea boligrafoa nortzeukan galdetu zuen behin eta berriro. Oroitzen dut. Ea urduri zegoen galdetu nion, eta alde egin zuen. Sorgin peto-petoak zarete, eh? Ni banoa. Artaziak hor daude, Mikel, zure paperen aurrean. Ez dakit zerrenin. Oh, maitasuna. Esan eta kito. Bai, pentsatu dut, baina ez dakit zer esan, ez nola esan, ez noiz esan. Ez duzu zertan kezkatu, Mikel. Ez dudala zertan kezkatu. Beti Mireia noiz etorreko zain egote naiz. Zerbait esateko ausardia izango dudalakoan. Baina ez dut inoiz, unea proposa aurkitzen. Ai, enen. Zure kasua benetan larria da, txikito. Enuen uste hainbestekoa zenik. Muineraino sartuta daukazu maitasunaren ziria. Badakizu zer erabaki dudan, Mikel? Ez dakit. Eta ez dakit jakin nahi dudan ere. Utzi dena gure esku, eta alde hemendik. Baina erotu egin altzaretea. Ez gara erotu, Mikel. Ez daukazu zertan hemen egon. Alde hemendik eta ordu bi barru etorri. Ez da pentsatu ere. Zeuk ikusi, gaur ala inoiz ez. Beldur naiz ez ote idazuen adarraioko. Alde hemendik Mireia etorri baino lehen. Ah, erosi arrosa gorri bat, gustatuko zaio eta. Ez da egit. Artaziak hor daude, olatz? Mendeko perpausa galdera bada, en mendera gailua erabiltzen dugu. Artaziak hor dauden galdetu du. Artaziak hor daude, Mikel. Mendeko perpausa adierazpena bada, la erabiltzen dugu. Artaziak hor daudela esan dio. Ez dakit non dauden? Ez dakit. Eta ez dakit jakin nahi dudan ere. Euskaraz, erderaz ez bezala, galdera mota guztiekin forma bera erabiltzen da. Niri ordea Axola dit olatzek pentsatu duenak. Kontu zibili behar da zehar galderak eta erlatiboa ez nahasteko. Izan ere, zer eta zenbat galdetzaileekin egindako perpausek, erdaraz erlatibo itxura hartzen duten arren, euskaraz zehar galderaren bitartez adierazi behar dira. Artazia non dauden jakin nahi dut, besterik ez. Galdetzailea duten galderetan
perpaus nagusia falta denean edo aginte perpausak direnean, entzun dugun egitura horixe erabiltzen da. Atzo, makina bat aliz galetu zuen Mireia etorriko zen ala ez. Egitura hori, en menderagailuaren forma indartua da, eta baietza ala ezetza azpimarratu nahi denean erabiltzen da. Galdetzailerik ez daukaten galde perpausekin erabiltzen da. Bai, pentsatu du, baina ez dakit ez zer esan, ez nola esan, ez noiz esan. Askotan, galdetzailea duten galde perpausen gainean eraikitako zehar galderetan, partizipioa erabiltzen da, aditz laguntzailea eta menderagailua ezabatuz. Ez duzu zertan kezkatu, Mikel. Beharrik ez adirazteko, zergatiken ordez, zertan galdetzailea erabilioi da behin baino gehiagotan. Mireia noiz etorreko zain egoten naiz. Esapide hau, zain egon aditzaren bitartez eratzen da, eta etorkizunean gertatuko den zerbaiten zain gaudela adierazteko erabiltzen da. Halakoetan, mendeko aditzak etorkizuneko ko aspektu marka hartzen du, eta eskuarki, aditz laguntzailea ezabatu egiten da. Galdetzailea duten galde perpausekin bakarrik erabiltzen da. Beldur naiz ez ote idazuen adarra joko. Beldur izan aditzarekin maiz erabiltzen dira zehar galderak. Ia beti, ote partikula erabiltzen da zalantza areagotzeko.